ezagutzera, zatozte? Etorri, etorri. Nik uste nuen bakarra zela. Bueno, seguruzuk ezagutzen duzula hau. Ezagunena dalako, hau da soprano. Baina ni orain hau jotzen ari nintzen. Hau da urrengo tamaina, alto. Eta gainera, mota ezberdinetakoak daude. Bi hauek soprano dira, baina ikusten duzuenez diferenteak. Hau zarragoa da, honek dauzka 400 edo. 400? Gutxi gora bera, entzun nahi duzue? Ba, joko dudan doinua ezaguna da. Zerakoan, glu-glu-glu-glu, olako zerbait egin dezu, ez? Glu-glu-glu-glu, nik normal. Badakit zertaz ari zaren. Ba, errepikatzen dugunean, gustatzen zaigu doinua pixka bat apaintzea. Esate baterako, ba, doinua baldin bada. Horrela ezagutzen duzue. Ba, errepikatzerakoan. Edo antzeko zerbait. Horrela beti jo dezakegu diferente. Beitu, orain erakutsiko dizkizuet tenorrak. Bi ekarri ditut eta hau gainera nahiko berezia da. Honen izena da voice flute. Honen soinua eta abotsarena gertu daude. Horregatik deitzen zaio voice flute. Voice da ahotsa. Sopranoak, bai. Altua, tenorra, eta... Hau da, basua. Baina, ze haundia! Ba, ez pentsa ez da haundiena, eh? Haundienak dauzka 3 metro inguru. Nahi duzu entzun? Ba... Instrumento hauek hiru zatitan etortzen dira. Behekoa, erdikoa, dala hau, eta hau da burua. Eta ondo fijatzen batzeate, egur hau diferentea da, pixka bat ilunagoa. Ikusi, hori egurrezko flauta guztietan. Instrumento hau alemanez esaten zaio block flute, eta block da egur pusketa hau, gainera, pixka flauta garbitzeko atera egiten da. Aterako dugu. Hau da blok delako hori eta haizea hemendik pasatzen da eta hemen sortzen da soinua. Ze, flauta jo nahi duzue? Hori. Suabe, suabe jo behar da. Benga, hasiko gera. Ondo daukazu eskua, hori da sol. Oso ondo, bat kenduta ateratzen da la. Urrengoa kenduta ateratzen da si. Ba, hiru hauekin doinu bat jo daiteke. Badituela ezaugarri bereziak. Bai, esate baterako
txoritxoak imitatzeko, ba, oso instrumentu aproposa da. Eta gehiago bai, multifonikoak, alegia soinu bat baino gehiago entzuten da. Edo kantatu eta jo batera. Horain gaitaren egingo dut. Zergeio, glisando, edo, flauta taldea oso politxa da. Entzun nahi duzue obra bat, soprano, alto, eta basuarekin? Bai! Jakina! Ba, orain entzungo duzue. Erabakita, flauta eztia ikasiko dut.